konpetitiboa, berekoia, individualista den sistema ekonomiko suntsitzaile honen aurrean alternatibak behar dira. Alternatiba bezala ekonomia sozial eta solidarioaren printzipioak ditugu. Ekimen ugari dauzkagu hain zuzen ere, hildo honi erantzuten diotenak. Alternatibak badaude eta horietaz arituko gara gaur hemen geltokia saioan. Horretarako erreportaje eder bat prestatu dizuegu. Solaskideak edukiko ditugu gaiari dagokionez aditu ditugunak. Eta nola ez, Koldo Gartziaren errezeta goxo batekin bukatuko dugu. Beraz, badakizue ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Emauseko trapukariek Berriozarren daukaten egoitzara hurbilduko gara Amaia Olaberrik erakutsiko digun proiektu honetan ekonomia zirkularra eta inklusibitatea nola lantzen den ezagutzeko. Emaus mugimendua Frantzian hasi zen, Bigarren Gerra Mundialaren ondoren, ABPA deituriko pertsona batek hasi zuen, eta hasiera-hasieratik helburu soziala zuen, kasu horretan kalean zegoen jendea bere etxera eraman zuen, abegia eman zion, eta hasiera-hasieratik bera diputatua zen, baina soldata horrekin zen iristen denontzako, orduan hasiera-hasieratik lana bat bilatu behar zuten, edo bizimodu bat bilatu behar zuten, eta hasi ziren kaleetan zeuden gauzak biltzen, kartoiak, metalak eta bar, eta hori saltzen. Eta horrela hasi zen lehenengo Emaus taldetxoa Frantzian, gaur egun gara 400 talde. Nafarroan, konkretuki orain dela 72an sortu zen taldea, aurreko urtean bete genituen 50 urte. Eta hemen nola sortu zen, Barainain zonalde horretan egitu batzuk bizi ziren txabola batzuetan oso egoera txarrean, orduan gazte batzuk bere momentuan Emaus ezagutzen zutela eta bolondrez moduan erabaki zuten zerbait egin behar zela familia hori laguntzeko, eta zer egin zuten, horrela Iruñerriko jendeari eskatu zioten behar zituzten gauzak ematia, horrelako bilketa bat egin zuten, guzti hori jaso, konpondu, saldu zuten, eta dirua lortu zuten, bastante diru horrekin etxe bizitza berriak egin zituzten gaur egun Santa Lucia dituriko herritxoa, eta orduan hori izan zen lehenengo ekintza hemen Nafarroan. 20. hamarkadan elkartu zen alde batetik ekologistak, Iruñako udala, traperos, eta hasi ziren lehenengo bilketa bereiztuak egiten. Orduan, traperosen geroz eta lana gehiago zegoen, bilketa gehiago egiten ziren, eta momentu batean erabakitzen da. Zergaitik ez dugu ematen harrera gure taldeari, etxean bizi ez den jendeari. Etxean bizi ziren 15 lagun, baina jende gehiago behar zen traperosen. Orduan, gaur egungo egoera hori da, 300 bat lagun gaude, etxea mantentzen dugu beltzuntzen, hemendik 10 minutura dagoen herri batean, hor bizi dira 15-20 bat lagun, eta beste guztia bizi gara gure etxeetan, baina traperosen parte gara. Azoka handiena hau da, hemen Berriozarkoa, 1500 metro dituela. Gero ditugu beste 3 denda Iruñan, Artika kalean, Gaiarre kalean eta Errioarka kalean, beste bat Burlatan eta beste bat Lizarran eta Tuteran. Ireki genuen tailerra hau, hemen konpon tailerra, non edonor etor daiteke bere gauza konpontzea, dohainik da, Iruñerriko mankomitatearekin hitzarmenean, eta guk prestatzen dizkiogu behar dituzten lan tresnak, eta lekua ere aproposa da gauza konpontzeko, eta helburua beti da zerbait bota baino lehen konpontzea, pizkat hondakinen prebentzioa eta hondakin gutxiago sortzeko. Eta horrekin batera, pizkana jarduera gehiago garatu ditugu, eta Iruñerriko mankomitateak hemen egiten du escape room bat, larun batero, doainik dela, eta oso divertigarria, eta ere egiten du kurtsoak eta bisitak, gure egoitzari.
Gaur egun urtero 13 milioi kilo baino gehiago biltzen ditugu, denetari, arropa, etxeke tresna elektrikoak, altzariak, etxe batean dauden gauza arruntak biltzen ditugu. Biltzen dugu Nafarroa osoan, mankomunitate ezberdinekin hitzarmenak ditugu, eta bilketa nagusiena da etxezetzekoa, ezagutzen dena, baina egiten ditugu beste bilketa batzuk, adibidez, arropako edukiontziak ere biltzen ditugu, beira alde zaharrean, dendetatik ere biltzen dugula, hainbat bilketa ezberdina ditugu. Orduan, jasotzen dugun guztia, zentru honetara iristen da, egoitza honetara iristen da, esaten diogu berrerabilpenerako eta birziklapenerako gunea dela, ez? Orduan, sartzen diren gauza guztiak egunero, 25 kamioi, 30 kamioi, egiten dena da sailkatu, eta egoera honean baldin badago, edo konpontzea erreza baldin bada, gure denetara eramaten dugu berrerabiltzeko, 7 denda ditugu gaur egun, eta bestela egiten dena da desmontatu eta aprobetxatu materialak birziklatzeko. Eta azkenik daukagu 20% baino gutxiago zabortegira doala, errefusa dela. Berrogeita hamar urte, gizartearen arropak, altzariak eta bitartekoak berrerabiltzen. Ekonomia zirkular eskaintzari irtenbide ematen eta gainera egoera zaurgarrian dagoen jendeari lan eskaintzak eta irtenbideak ematen. Nortzuk eta Emauseko trapukariek. Fundazio honek ekonomia zirkularra eta inklusibitatea lantzen 50 urte dihardu eta hortaz hitz egiteko eta horren baloreaz hitz egiteko hain zuzen ere 3 solaskide ekarri ditugu. Batetik Nerea Filat daukagu, Katakrak egitasmoko partaide, kide eta bultzatzaile. Kaixo. Ongi etorri. Eskerrik asko. Inigo Poncel, zuek ere berrerabiltzeaz edo gutxienez ekonomia zirkularraz pixka bat badakizue eta bueno, hortaz ere zer esana edukiko duzu hemen, ezta? Bai, zerbait. Ongi etorri Inigo. Eta Edurne Arzeluz, zu Reaseko kide zaitugu, ekonomia sozial eta solidariorako lanean ari den sarearen kide eta hain zuzen ere hau izango litzateke, trapukarien aterki nagusia, ezta? Bai. Reas dauden elkartetik handiena da. Eta gainera trapukeriak izan dira eredu bat Reasen dauden beste elkartentzat. Haiek bere proiektua islatzen du gure printzipioaz oso ondo. Proiektu ekitatiboa bat da, desabantaile sozialean dauden ematen dute pertsonentzat aukerak, gero lan duina, enpresa horizontala eta demokratikoa delako, adibidez, pertsona guztiek lanpostu ezberdinetan soldata berdina kobratzen dute, jasarritasun ekologikoa eta ingurumenarekiko duten konpromisoa berriz bistakoa da, bere aktibitatea berrebiltzea eta birziklatzea delako. Eta guretzat oso inportantea da gainera Nafarroan proiektu ezberdinetan parte hartu du, adibidez Reasen sorkuntzan eta geltokiko proiektuan ere parte hartu du. Eta hor azaldu duzu elemento bat oso interesgarria, ekonomia zirkularraren ardatzetariko bat, kontsumoa gutxitu, nolabait ere, berrerabili, birziklatu. Kontzeptu horiekin zuzenean Inigo, lanean ari zarete zuek ere, zuentzako ere eredu izan da neurri batean Emauseko trapukarien esperientzia? Pixka bat begiratzen garen ispilua dira, gu hasieratik argi genuen hori enpresaren hanka bat izan behar zela materialak birziklatzea, erabiltzea materia prima zakarra zena eta balore bat ematea, horri. Eta Nerea pixka bat Inigoren galdera berdina, baina beste hankari, lan harremanak, soldata berdintasuna, zaurgarri egoeran dagoen jendea, Katakrakek ere,
nolait ere ispilu eduki du, errealitate hori. Guretzat oso garrantzitsu izan dira ere beste gauza batzuetan, hain zuzen ere beraiek komunitateari ematen dioten garrantziarekin, badaukatela beraiek honetaz guztiaz gain badute komunitate bat, ez? Nola lan harremanetan diruaz eta soldataz gain beste gauza batzuk ere sartzen dituzte, ez? Dentista, ez? Ista horiek, beraiek esaten diete beti ista horiek. Eta guk modu batean uste dugu horri ere begiratu behar zaiola. Baina hortaz gain, niretzat iaia garrantzitsuena bada, Nafarroan ezin zarela bizi trapukeria gabe. Eta hori da benetako ispilua modu batean. Segurazki ezin izanen gara olako zerbait izan, gure proiektua beste delako, baina hori da haien lorpen garrantzitsuena. Nafarroan ezin zara haiek gabe bizi, eta hori da ikaragarria. Eta horri lotuta, aldago ekimen bat trapukarienak haina garrantzi duenik, adibidez, birziklaketarako gure gizartean instauratuta gaur egun. Adibidez, gure etxean argita garbi dago altzari bat edo zerbait. Kendu behar dugunean, trapukariei deitu, eta uste dut hori gure gizartearen errealitatea dela, horren garrantzia, horren neurria. Nik uste dut ez dagoela, enpresa, fundazio, kooperatiba, bezain garrantzitsua, bezain handia, eta gu horretan gabiltza, alortzen dugun, uste dute oso garrantzitsu direla, eta... Berdintaz ideologia duzun Nafarroan, azkenean, zeharkatzen duzu ekonomia soziala. Eta neurri batean ere horrek ez aldu ideologia ezartzen, esan nahi dut, harreman horrekin ez alda bide bat zabaldu beste harreman edo erabilera mota batzuk ulertzeko bidean, alegia, ideologia ezberdineko jende artean. Eta egia da gainera, harrera oso ondo egiten dute adeitasunez eta parekotasunez, eta gainera jende guztia erlazionatzen du, haien langileak toki desberdinetan direla, eta hori ere ematen du balorea bere lana. Eta oso importantea da hori, lana eta komunitatearen balorea izatea eta kontuan hartu izatea, individualismoaren aurrean aukera kolektiba edo aukera kolektiba izatea eta haiek ere izatea. Bere evoluzioan, 50 urtetaz hitz egiten ari gara, jendeak ulertu dezan pixka bat, zein izan da garapena? Osea, pausoetan, zein da hastapena eta gaur egun dagoen errealitatearen aldean identifikatu ditzakegun pauso garrantzitsuenak edo egitura garrantzitsuenak edurne? Lehen hasi ziren mankomunitate batean, Santa Luzian, gero orain dute Beltzutzen beste mankomunitate bat, eta gero hasi ziren beste arlotan lanean. Eta haientzat ere oso importantea den lanaren banaketa. Adibidez, badago beste struktura batzuk lanaren banaketa hori ez dute barneratzen hainbeste, baina haiek haientzat oso importantea da hori egitea. Eta bizkanaka joaten dira komunitatea eta lanaren handitzen, baina zentzu berean, ez bakarrik lana. Bai, ezagutzen dut, baina ez dut inoiz erabili, oraingoz. Badakite deituz gero etortzen direla trasten bila etxera eta hori, amak noizbait erabili izan du herria, baina nik hemen ez dut inoiz erabili. Ni lehen ematen ditun Caritasara arropa, baina bain igual kontenedoreta edo botatzen ditut. Eta altzaria, basura, zati normalen botatzen dituenean, daudelako ja gaizki eta handago pasatzen da astean behin eta basurako jasotzen dituzte altzairu zarrak. Bai, nik etxean neuzkan gauza zarrak eraman ditut eta baita bertako gauza zarrak etxera eraman ditut. Garren eskuko gauzak eta badakitez, Berriozarren badagola denda bat edo, bai, enez inoiz ibilian, baina bai, ezagutze dut jendea joaten dena. Ez dut ezer erosi ez. Beti herriko dendatan batez ere erosi dut, hasi que... Bai, noiz bainten bai. Presio aldetiko betu urtetzen da, eta azkenean beste bizitza bat ematen diozu altzailu hori. Eta bueltan gara,
argi dago kalean ezaguna dela, orain dela gutxi hausnartu den bezala, Emaus trapukarien proiektu eta egitasmoa. Eta egitasmo honek erantzuten dio, agian beste gai ardatz edo azpimarragarria den gai bati eta horri heldu nahiko nioke orain. Larrialdi klimatikoa, hitz egiten dugunean, gure ingurugiroa, gure natur baliabideen galera eta horrek ondorioz sortzen digun krisiaren aurrean alternatiba bat. Nola begiratu behar diogu, hain zuzen ere, gure esperientzietatik. Argi dago ezin dugula jarraitzen dugun moduan, kontsumitzen eta kontsumitzen, ez? Orduan, lehen hartu behar dugu kontzientzia, hasi behar dela, gero eta gehiago erreziklatzen, gutxiago kontsumitzen, eta, enpresen kultura aldatu behar direla, ez? Eta konturatu behar garela, ezin dugula horrela jarraitu. Beraz, gure erabakia duela ja 6-7 urte izan zen enpresa bat sortzea ikuspuntu horretik, ez? Argi zegoen zer gertatzen ari zen, zer gertatu behar zen eta zer gertatzen ari den, ez? Orduan, nik uste dut beharrezkoa dela aldaketa hori egotea, ez? Bai, ze askotan modu isolatuan saltzen zaigu iraunkortasun ekonomikoa. Ingurugiro iraunkortasuna edo jasangarritasuna, baina azkenean ekonomia eta ingurugiroa ezin dira banandu, ez? Gure baliabideak dira neurri berdinean, Nerea? Bai. Krisi larritasuna edo larrialdi klimatikoa azkenean ekonomi estruktura bat da. Ez dago horregatik borondateak ez du zer eginen, nire ustez, nire uste apalez. Sistema ekonomikari aurre egiten ez badiogu, ez da ekologikoki krisialdi hori baretuko modu batean, ez? Beraz, nik uste dut zentzu horretan, ez, trapukerien ereduak erakusten diguna dela, nolabait jasangarritasun hori estruktura oso baten ereduaren ondorio dela. Ez da borondate baten ondorio, ez? Baizik eta zentzu asko eta deklinazio asko dituen estruktura batek sortzen duela gauza jasangarri bat, ez? Edo enpresa kasu honetan, ez? Fundazio, baina, enpresa jasangarri bat. Orduan, nola eutxi larrialdiari, dena aldatzen eta beldurri gabe. Eta modu batean, erakundetan dauden horiek, eta egonen diren horiek, beldurra duten einean, hori dela historikoki demostratu dutena, ez da ezer gertatuko. Eta, hortik tiraka ere, neurri bat eman diezaiogun ere ekintzen bidez, ez? Lortzen ditugun gauzei, nik neurri bat esango dut, eta pixkat edurne horri segida eman. 290 langile. 33 herrialde ezberdinetakoak. Proiektu amankomun batean. Hori neurria da, Bai. Gainera oso leku desberdinetatik langileak dira, eta hori aberastasun gehiago ematen dute programei. Naiz eta tamaina importantea batzutan esaten dugu ez izan, bai importantea dela oso egokitua dago pertsona bakoitzen dako. Pertsona bakoitza jasotzen du lana eta hezkuntza aldi berean. Kontuan hartzen da, nola da familia, nola da hizkuntza, nola da haien behar duten lana egiteko laguntzak, orduan hori oso abesgarria da proiektu batean, ez? Eta hori ere, beste atal bat izaten dute, beste elkarteai nola haundi dezake, baino pertsonarekin erdian edo pertsonak erdian daudenean, eta pertsonak eta natura. Azkenean, esaten dugu bizitza eta natura gauza bera izan daitekela, ez? Esan dezakegu, eta planeten mugak biofizikoak onartu behar da, eta kalte gehiago ez egiteko. Dena lotuta dago, Traperosen proiektuan oso polita da, ez? Eta orain bai, oinarrian jarriko genituzken bi hitzak eta honekin bukatuko genuke, ez?
bizitza erdigunean, noski, eta zaintza, ez? Ze importantea, gizakien, personen zaintza, beren nortasuna, beren duintasuna, lan harremanei begira. Ze importantea gure ingurugiroa, gure natura, gure bizibidea ematen digun horren zaintza eta errespetuzko harremanak, gizartea eta hain zuzen ere egitasmo hauen artean ematen dena. 50 urtez Emauseko trapukarien egitasmoaren bitartez herri honi eskaintzen zitzaizkion bi zutabe nagusiak. Bi zutabe horiek gabe ezin da herri bat eraiki eta alternatibak eta ekintzak badaudela argi eta garbi gelditu behar zaigu. Gaurko solasaldian ikusi dugun bezala. Kaixo, gaur egin behar dugu Zaintzuriekin errezeta bat, garaia da eta jende askok ez daki oso ongi nola garbitu, nola kozinatu eta egingo dugu plater bat, garbituko ditugu eta egingo dut plater bat ikusteko hori eta gero ere platerra egiteko, baditu elaborazio desberdin batzuk. Beraz, hasiko gara Zaintzuriak garbitzen, kenduko dugu holako pusketa bat. Hemendik moztuko dugu, erditik gutxi gora bera, eta hau, puntak, erditik ere bai moztuko ditugu, eta erditik berriro. Eta beste hau, erabiliko dugu, krema bat egiteko, hemen ditut Zaintzurien taioak, eta hemen puntak, eta hemen botako ditut patata 2 edo 3, egozteko. Eta ja, azteko Zaintzuriak barrura. Eta orain, ur berdinean botako dugu patata eta Zaintzurien taioak, eta olio txorrotada bat, eta utziko dugu hor egozten 25 minutuz gutxi gora bera. Gure gizoa badugu ja egina, lehenengo aterako dugu hemen patata, edo patata batzuk, ez da dena atera beharrik, ez? Orain, zebollino pizka bat, olio pizka bat ere bai. Hemen dugu ja plateraren parte bat. Eta egingo dut Zaintzuri krema. Esne gaina pizka bat, mostaza pizka bat, eta birrinduko dut. Falta zaigu gauza pare bat bukatzeko platera. Hasiko gara frijitzen. Botako dugu olio pizka bat. Hemen dugu baratzuria eta gindilla pizka bat ere bai. Eta barrura triegeroak. Gatz-larri pizka bat. Hemen ditugu gari Zaintzuriak frigituta. Orain egingo dugu arrautza. Arrautz bat eskalfatzeko urari botatzen diogu ozpin pizka bat. Eta beste bat sartuko dugu. Beste remolino bat, barrura.
eta 3. bat. Venga, barrura. Jarriko dugu patata, gutxi gora bera molde erdia, pizkat gutxiago. Eta hemen zaintzuri puntak. Hortxe, nik uste ongi dagoela. Eta begiratuko dugu aber nola doazen arrautzak, bale? Nik uste ja prese ongo dira. Bueno, eta bukatu behar dugu errezetan. Beraz, sartuko dugu hemen arrautz bat, gatz pizkat ere bai, olio txorratada txiki bat, eta hemen ja, gari zaintzuriak, eta salda pizka bat hortik ere bai, zebollinoa, eta hortxe gure gaurko platera, honekin. Berrogeita hamar urtez, Emauseko trapukariek gure gizartearen beharrei erantzunez, ekonomia sozial eta solidarioan oinarritutako egitasmoak jarri dizkigute gizartearen aurrean. Kontsumoa gutxitu, birziklatu, berrerabili, lan-harreman justo duin eta iraunkorrak ekitatiboak, eta hori dena alternatiba gisa jasangaitza den eredu baten aurrean. Badaude alternatibak beraz badakizue. Ekin bideari eta hurrengo geltokira.